zer kulturatzen zaizu? Latina, edo emakume latinoamerikarra esaten badizu. Txarra. Txarra. Eta zer kulturatzen zaizu? Asia esaten badizu. Ona, baina ez da iona. Zer kulturatzen zaizu? Kristautasuna esaten badizu. Ez da gira. Eta musulmana esaten badizu? Oso txarra. Eta zer kulturatzen zaizu? Afrika esaten badizu. Gerratik ideste dutela. Eguneko zer batekoa dela uste duzu Euskal Herrian populazio atzaketan? Eguneko laurogeia. Hume latinoamerikarra esaten badizu? Ba, kanputara. Eta zer bururatzen zaizu Asia esaten badizu? Ba, beste kontinente batekoa. Eta kristautasuna? Erlijioa. Zer bururatzen zaizu musulmana esaten badizu? Eta zer bururatzen Afrika esaten duzu? Kultura ezberdina. Eta bukatzeko, eguneko zenbateko dela uste duzu Euskal Herrian populazioa atzerritarra? Hogeita bat berrogei. Zer bururatzen zaizu? Latina edo emakume latinoamerikarra esaten badizu? Kanpotarra den emakume bat. Eta Asia esaten badizu? Kontinente bat. Kristautasuna esaten badizu? Erlijio bat. Zer bururatzen zaizu? Musulmana esaten badizu? Beste erlijio bat. Eta Afrika esaten badizu? Beste kontinente bat. Vale. Bukatzeko, eguneko zenbatekoa dela uste duzu Euskal Herrian populazio atzerritarra? Eguneko hogeia. Hogeia. Anastasia izena du eta jogur fabrika batean lan egiten. Natasia izena du, 22 urte Errusiakoa eta modeloa. 34 urte Ukrainarra eta modeloa. Eta dantzaria. Janet, 35 urte eta aktrisa. Entonces, yo he viajado bastante, entonces creo que no soy la persona adecuada para esta pregunta porque no tengo ningún problema. ¿A Roma? ¿De Sáhara o de Rumania? No sé. Mira, no es de canto, mi edad, soy madre. Eso sí. Miedo a lo diferente no. Tiene que ir a la mayoría. Eta beste metodoa ezin zaia. Eta gero existitzen zuten bat. Eta zuta ez dela, omen begiratzailea. Eta xokotasuna bat ez zuen publiko bat. Eta beraz, nahi hori izan, ez zian itxura hori eman. Eta beste egin dena izan bat gustatzen zaia. Osea, bukungo adina Sevilla, eta galetuko bat gaine, enfokatuna nolako dira? Zer esan botuen? Arri jaso zaire, itzaite hau denar, pues, pelikula eta nintzik hau bezala. Guain dela urte bat du, denar pistolak egin du atzela. Zut, bai itzaite zuen, ba, kasiero zerral zerral. Itzaite guen. Unas 2.000. Por eso el ejército ha desplegado un campamento con tiendas de campaña que alberguen a los recién llegados, que se muestran agradecidos. Pues van a venir más, han llegado un montón, no entran, han echado piedras, no sé qué, la policía no ha podido con ellos, está diciendo, ¿qué se quiere? ¿Cuándo tienes previsto Santa Rabaya? Bueno, eso es, yo no sé. Je ne sais pas, vous si vous savez, je ne vais pas le dire, parce que c'est une date qui est secrète entre nous. On ne le dit pas à personne.
egin, manikan igual ez dela gai desberdintzeko zer dago ondo zer dago gaizki, ba bai konfunditu ezakela eta bere bizitza bide joko horren parte. Tu ex, Andrea, malaitasun kario bat dio. Oso, Kolombia. Mi mamá no puede conseguir el sueño español y se vino de Medellín. Asistenta bilatzeana, no es. Es la bere esperienta. Oida, ez duna hain una, ba, dakina ondo egiten bere lan, eta idu guna, este guna ahí está, no? Pentsatzen dutela, egin eski, egin bar dela txerri da. Egin bar dela, egin bar dela. Etxean, lan egin. Ez un bar. Eta gizona parte nik egin bar. Ekatzen du bere nobia, ez da duna bera nahi adela, eta berarekin dago antolietaz, apurretzen den bitartea. Que se la mete, digo, a hacer. Ahora, ¿quién te la sentiste usted? Oye, edo, hauek izatez zuten esaldi, zu aprega. Zatzen dizu burura, latina, edo emakume latino-amerikarra esaten moda izu. Vale. Eta hasi esaten moda izu? Vale. Zer datorkizu burura, kristautasuna esaten moda izu? Ez baiona. Eta musulmana esaten moda izu? Eta zer da torkizu burura Afrika esaten badizu? Bera, esan egin dut. Eta bukatzeko, ze populazio atzerritarraren euneko zenbatekoa dela uste duzu Euskal Herrian? Euneko hogeia. Bale, listo, eskerrik asko. Zer da torkizu burura latina edo emakume latinoamerikarra esaten badizu? Langile. Eta zer da torkizu burura Asia esaten badizu? Zeltasuna. Kristautasuna? Erlijioa. Eta zer datorkizu burura musulmana esaten badizu? Berdintasuna. Eta bukatzeko, zer datorkizu burura Afrika esaten badizu? Bizitza gure. Bale. Euskal Herrian, pertsona immigranteen zen populazioaren ze portzentai dagoela uste duzu? Hogei. Eguneko hogei. Bale, bat. Pertsona eta izkuntza bat. Pertsona bat da. Pertsona bat. Zer datorkizu burura Asia esaten badizu? Kontinente bat, pertsona ezberdinekin. Eta kristautasuna esaten badizu? Ba, nire bat. Vale, zer datorkizu burura musulmana esaten badizu? Ba, erlijio bat. Eta Afrika esate baizu? Kontinente bat. Kultura zerrendekin. Eta erlijio zerrendekin. Vale. Zenbateko uste duzu dela, pertsona atzerritaren portzentai Euskal Herrian? Euskal Herrian.